Bereik ikusi egin behar dute zuentzat euskara garrantzitsua dela. Eta hori nola lortzen da? Hasteko eta behin erabiliz aldu zuen guztietan. Eta euskara erabiltzeko aukerak sortuz, bai etxean eta bai etxetik kanpo. Eta euskaraz egiteko ohiturarik ez baldin baduzu edo zailtasuna baldin badituzue, uste dut hor aurrera pausoak noiz norekin eta nola eman pentsatu behar duzuela, eta horiek ematen dituzuenan poz hori ere seme-alabekin konpartitzea. Eta gero uste dut oso garrantzitsua dela hezkuntza komunitatean euskararen sustapena bultzatzeko iniziatibak sortzea eta iniziatiba horietan parte hartzea. Aurrek ikusten baldin badute zuek saiatzen ari zaretela euskara erabiltzen duzuela eta zuen inguru mariko guraso gehienak ere horretan daudela, oso mezu positibo eta indartsua ematen ari zarete. Beraz, uste dut hor dagoela gakoa. Garrantzitsua dela ikus dezatela eta erabilerarako aukerak sortzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.